Kaixo, gure saioan gehien erabiltzen diren hitzen edo terminoen artean seguruenik ikerketa izango da erabilienetako bat. Zientzia Euskadin 2021 txostena argitaratu berri da, duela hilabete eskas. Eta horren aitzakian gaur ere, gurean egiten den ikerketaz hitz egingo dugu, zentzu zabalean. Nola ikertzen dugu zer eta zertarako? Galdera zailak dirudite, baina azken finean horixe da ikerketa lanaren zereginetako bat, erantzunak bilatzea. Horretan saiatuko gara gaur. Ongi etorri Teknopolisera! Duela 14 urte, zientziaren eta zientzialarien lanaren garrantziaz jabetuta, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak Iker Baske Fundazioa sortu zuen, ikerketa zientifikoa indartzeko. Urte hauetan, fundazio honek munduko ikertzaile bikainak erakarri ditu, eta atzerrian diharduten euskal ikertzaileak berreskuratzen saiatu da. Konpromiso horren atzean bere zuzendaria dago, Fernando Cosio. Berarekin aztertuko dugu ikerketaren egoera Euskadin. Kaixo, Fernando, lehenengo galdera behar bada, edo zaila edo erraza da, segun eta nola hartzen duzun. Zer da zuretzat ikertzea, edo ikertzaile izatea? Bereziki gure mundua ulertzea eta fenomeno berriak aurkitzea. Ezinbestekoa da nire ustez mundua ulertzea, zergatik gertatzen diren gauzak, umeek esate baterako beti galdetzen ari dira. Aita, ama, zergatik hau, zergatik hori. Zentzu horretan ikerketak egitea, gure mundua, unibertsoa nolabait esateko ulertzea naturala da guretzat. Zure ingurura begiratuzkero jakingo zenuke ikertzaile bat bereizten? Gure artean daude eta uste baino gehiago dira. 2019 urtean, 21.000 ikertzailetik gora zeuden Euskal Autonomia Erkidegoan, hau da, biztanleria aktiboaren 2% dira. Horietatik, keren batek baino ez du emakume aurpegia, berdintasuna oraindik zientziaren erronka handienetako bat dela erakutsiz. Iker Baskek aurkeztu berri duen Zientzia Euskadin 2021 txostenak jasotako datuak dira, Euskal ikerketaren argazkia zenbakitara ekartzen duen dokumentua. Horren arabera, medikuntza, ingeniaritza eta fisika dira bertako ikerketa arlo nagusiak, materialen zientzia, kimika, biokimika eta genetikarekin batera. Beste datu bat, 2020an 7.500 argitalpen zientifiko baino gehiago plazaratu ziren Euskadin, aurreko urtean baino 13% gehiago. Ekoizpen zientifikoa, handitu bakarrik ez, hobetu ere egin dela esan daiteke. Argitalpen horien 60% lehen mailako aldizkari zientifikoetan egin baita. Zientzia ekoizpenaren 65% Euskal Unibertsitateei dagokie, eta ondoren, osasun sektorea, berk zentroak eta zentro teknologikoak dira produkzio handiena dutenak. Oraindik ikertzaileak ezinbestean bata zuriarekin identifikatzen badituzu, jakin ia erdiak enpresetako IG unitateetan diharduela. Hortaz, hasierako galderari erantzunez, ez ziurrenik ez zenuke jakingo ikertzaile bat identifikatzen. Datuak entzun ditugu, datu mordoa, baina datu ez harago, zein esango zenuke dela Euskadin zientziaren egoera? Oro har, nire ustez, momentu honetan daukagon egoera ona dela eta gure zientzia sistemak hartu duen norabidea egokia dela esango nuke. Ez bakarrik zenbaki dagokienez, baizik eta zenbaki hauen bilakaera urtetan zehar, nire ustez oso positiboa izaten ari da. Ongi egindako lanaren emaitza esan dugu jasotzen ari garela, baina zer ez dugu egin hain ongi, edo hobeto esan da, zer dugu oraindik egiteko edo hobetzeko?
Bai, nire ustez parekotasuna izaten ari da, bueno, ez da kezkagarria, baina zaila da zenbakiak, erlazioak mugitzea. Generoaren Bai, ikuspegia bai, erabat ikuspegia. txertatzea ikerkuntzan. Bai, izan ere, adibidez, unibertsitateetan egoera hobetzen ari da. Denboraren poderioz parekotasuna lortzen ari dela esango nuke eta zentzu horretan baikorra naiz. Beste leku batzuetan, ez dakit enpresetan eta hori, egoera aldatzea nire ustez zailagoa izan daitekeela. Eta gainera, medikuntza klinikoaren egoera ez da gustatuko litzaiguken bezain ona o garatuta. Zertan hobetu identifikatzea edo jakitea ona da, baina zertan garen onak hori ez, identifikatzea eta jakitea ere bai, ez da zertan gara onak. Bai, bueno, adibidez, fisikan, kimikan, biologian, ingeniaritza, noski. Orduan, bai, zientzia esperimentali dagokienez, nire ustez egoera ona da. Eta, bueno, salbuespena nolabait da medikuntza klinikoa. Esan duzu, hobetu behar den puntu hori, ez da, edo gai hori. Aztertzen ari gara egoera eta asmatzen ari gara programa berriak esparru hori garatzeko. Aspaldi pasa zen historiara asma dezatela haiek, esaera gura, ez da, Unamunok esan zuena, baina zergatik ikertu behar du? Ezinbestekoa da, ez bakarrik mundua, unibertsoa nahi baldin baduzu ulertzeko, baizik eta horretaz gain gure gizartea babesteko. Ezinbestekoa da, gure mundua ulertzea, gure hiztegia berritzea, arazoak eta arriskuak aurre ikusteko. Adibidea bertan dugu, ez da, koronavirusaren aurkako txertoa, ikerketak eman digu. Palma Irlan gertatutakoa, eta kasu honetan geologia ezinbestekoa izan da bizitzak babesteko, ez? Orduan, argi dago gaur egun behar dugula zientzia gure gizartea babesteko. Eta hobeto bizitzeko, ere bai? Bai, baita. Izan ere gaur egun anestesiarik gabe nolako izango litzateke gure bizitza. Zut imaginatore ere egin nahi. Horregatik, ez? Eta antibiotikoak, eta, bueno, tresneriak, hori bezalako kamarak, eta nire ustez momentu honetan daukagun eguneroko bizitza hobea dela esango nuke. Bueno, askotan entzuten den esaldia da, ez da, edo terminoa, kontzeptua, burmuinen iesa, ez? Denok erabiltzen duguna. Zein da orain egoera? Nire ustez nolabait oreka bat lortu dugu. Izan ere, Ikerbasken 3 R leloa daukagu, ez? Ingeleraz da to recruit, to retain, to repatriate. Erakartzea, gurekin maintentzea, babestea eta berriratzea. Orduan, oreka bat lortu behar dugu fluxu hori maintentzeko. Aurrera begira, zeintzuk dira Ikerbaskeren erronkak 3 R horiek erabat bete daitezen? Esparru berezi batzuk bultzatzea, izan ere ikerketa zentruetan estrategiak garatzen laguntzeko, eta gero generoen arteko parekotasuna lortzea da gure helburu bat. Batzuek Zakarias Jansen dute mikroskopioaren asmatzailetzat, naiz eta eztabaida dagoen horren kontura. Lenteak egiten zituen berak eta konturatu zen horiek konbinatuta gauza txikiak askoz handiago ikus zitezkela. 4 mende pasatu dira ordutik eta mikroskopioan denetik ikusi dugu dagoeneko. Loreak adibidez, beste modu batean ikusten dira.
polen partikula niminoak ikus daitezke, eta horiek erakarrita, bisitari ia ikusezinak ere bai. Frutaien aurretik garbitu egin behar dela esaten da, ezta? Hemen zergatia. Mikroskopioan begiratuta, marrubiak hondarraleak dituela ikusten da. Xaboi burbuiak gertu-gertutik ikustea zerbait harrigarria da. Kolore eta mugimenduek hipnotizatu egiten gaituzte. Bide batez, TikTok kontu honek 11 gauza erakusten ditu mikroskopioaren ikuspuntutik. Begira nola ikusten den hosto bat. Ba aldakizue zer diren burbuia txiki horiek, hostoak berak sortzen duen oxigenoa. Txundigarria da mundu txiki hau, eta hori ikusarazteko, Nikon Small World lehiaketa antolatzen da urtero. 1975 geroztik diziplina zientifiko ugaritako fotomikrografoen lanaren erakusleioa da. Aurtengo argazki irabazlea honako hau da. Quercus virginiana arte baten hosto bateko trikomak, eranskin zuriak eta estomak poromoreak. Argazkiak ikustera gonbidatzen zaitugu, merezi du. Ikusten duzunez, gauza txikiak handiak izan daitezke. Biofisikako Institutua Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kanpusean dago. Han, hilabete honetan zehar, azken belaunaldiko Titan Krios kriomikroskopio elektronikoa hasiko da lanean, Europako komunitate zientifikoari zerbitzua emateko. Ekipamendu zientifiko berri honek bizitzaren oinarrizko materiaren irudiak lortzeko gaitasuna du. Ikerketa zentroko zati bat birmoldatu egin behar izan dute kriomikroskopioa instalatzeko, naiz eta eraikinak bazuen antzeko tresna baterako erreserbatutako eremu bat. Arrokana inguratutako hormigoizko bloke bat da tresnaren oinarria. Horri esker eraikinetik isolatuta mantentzen da. Ekipamendua prest izateko 3 hilabeteko lana egin behar izan da. Esto es un microscopio electrónico de transmisión. Azken belaunaldiko transmisio mikroskopio elektronikoa da hau, eta bereziki diseinatuta dago lagin kriogenizatuekin lan egiteko. Criogenizadas. Nosotros trabajamos en biología estructural. Guk biologia estrukturalarekin egiten dugu lan. Hau da, konplexu makromolekularren egitura tridimensionala lortzen dugu. Eta mikroskopioak lehen lerroan kokatu gaitu. Bai bereizmenari dagokionean, bai arditzakegun proiektu motei buruz. En biología estructural nos posiciona en primera línea. Ingeniari elektroniko batek, fisikari batek eta biokimikari batek osatzen dute mikroskopioa erabiliko duen taldea, eta euskal zein nazioarteko ikerketa taldeei emango die zerbitzua. Izan ere, Europako hegoaldean dagoen horrelako tresna bakarra da. Azken belaunaldikoa ere, ez da Frantzian, ez da Italian, eta Europar batasunaren hegoaldean ere ez dago. Horrek ematen dizkigu guri baliobide berriak eta ingurukoek ez duten baliobideak ematen dizkigu, eta horrek aurrera pauso bultzada handia izango da guretzako, eta Europar mailan arlo honetan aurreratuen dauden nazioekin batera joateko. Mikroskopioan sartu aurretik laginak prozesatu egiten dira. Nitrogeno likidoa ez da falta, izan ere materia organikoa biguina eta ahula da, eta ikusteko izoztuta eduki behar da. Titan Krios G4 kriomikroskopioa gai da atomo bereizmenez materia organikoaren irudiak lortzeko.
elektro bat hartu, 1000 milioi aldiz zatitu, eta zatitxo bakoitz hori beste 10 aldiz zatitu behar da angstromera iristeko. Zeren eta atomoen neurriak eta atomoen arteko lotura kimikoak angstrometan neurtzen dira. Molekula organikoen egitura ezagutzea baliagarria izan daiteke txerto berriak garatzeko edo Alzheimerra eta antzeko gaixotasunak aztertzeko. Alzheimerrak proteinen tolesdura okerrarekin zerikusia du. Guk azter dezakegu zergatik gertatzen den, eta hori zergatik guk ikus dezakegulako. Ehun biziak urez eta beste molekula batzuez osatuta daude. Hala nola, proteinak, lipidoak, azido nukleikoak edo entzimak. Ur molekulak txikiak dira, 3 atomo besterik ez dituzte. Baina molekula biologikoak oso konplexuak dira. Proteinek adibidez, dozenaka mila edo 100.000 atomo dituzte. Nola funtzionatzen duten, erreakzioak nola katalizatzen dituzten, beste molekula bati nola lotzen zaizkion edo korronte elektrikoa nola sortzen duten jakiteko, haien egitura tridimentsionala ezagutu behar da. Atomoak espazioan non dauden jakin behar da, eta hortik abiatuta, kimikoki nola funtzionatzen duten interpretatu. Informazio hori ematen du kriomikroskopioak. Esta imagen que tenemos aquí sería una de las imágenes Hemen dugun irudi hau izango litzateke mikroskopiotik lortzen den irudietako bat. Milaka irudi lortzen ditugu. Irudi hauetan proteinaren kopia asko ditugu. Software baten bidez, dauzkadan milaka eta milaka argazki horien partikula guztiak hautatu eta horrelako gauzak egiten ditut. Honetan milioika partikula berdin jarri ditut, irudi berdinak dituztenak, eta elkartu egin ditut. Hauek erdibideko bat dira, ikusteko proteina nola dagoen, nola ikusten den. Eta gero, proteina horren milioika irudi horietatik abiatuta, 3 dimentsioko proiekzioa egingo litzateke. Hau da, 3 dimentsioko irudi bat. Hurrengo urratsa litzateke egitura horri atomoak egokitzea. Zati more horiek volumena dira, dentsitate elektronikoa, eta zati hauek atomo ezberdinak dira. Kolore bakoitza atomo bat da. Adibidez, gorria oksigenoa da eta urdina nitrogenoa. Egitura molekularrak ezagutzea erabilgarria da botikak edo txertoak garatzeko. Sendagai gehienen itua, jomuga, proteina bat da. Farmakoak molekula txikiak dira eta xede proteinaren zati bati elkartuko zaizkio proteinaren aktibitatea blokeatzeko. Kasu gehienetan gure tratamenduak eta medikamentuak proteina horiei eragiten diete, ezta? Eta hori hausnartzeko eta tratamendu horiek garatzeko estruktura atomiko horiek behar ditugu. Txertoen garapenerako ere, antigorputzen eta birusaren xede proteinen arteko afinitatea handia izatea lortu behar da. Eta horretarako beharrezkoa da birusaren xede proteinen eta antigorputzen egitura ezagutzea. SARS-CoV-2-aren aurkako txertoak eta garatzeko izugarri garrantzitsuak dira horrelako mikroskopioak. Zeren eta azken finean, antigorputza batek proteina eseri lotzen zaio kimikaren bidez. 2 molekulen arteko atomoen loturak eraikiz. Eta lotura horiek eraikitzeko, hobetzeko eta garatzeko estruktura horiek behar ditugu. Horregatik daukateen beste garrantzia mikroskopio hauek, eta horregatik izan dira oso garrantzitsuak oraintxe bertan dauzkagun txertoak garatzeko. Eta etorkizunean beharko ditugun txerto berriak garatzeko. Bueno, oraintxe ikusi dugun kriomikroskopio handi, konplexu eta garesti hori dirutza kostatu da, ezta? Ez dakit garbi dugun gastua eta inbertsioaren arteko
aldea zein den? Bai, orain gasto egitea barra dago, baina gero lortuko ditugu fruituak, ez? Eta zentzu horretan urtetan zehar Eusko Jaurlaritzak esfortzu handi bat egin du biologia estrukturala bultzatzeko. Eta mai hori mantentzeko ezinbestekoa da, hori bezalako mikroskopio bat izatea gurekin. Inbertsioa egitea. Hori da inbertsioa, ez, horretan datza. Baina azpiegitura bakarra ez da nahikoa, benetan behar ditugunak pertsonak dira. Makina horiek erabiliko dituzten pertsonak. Bai, oso konplexuak dira eta behar ditugu mai handiko zientzilariak hori bezalako azpiegiturak ondo aprobetxatzeko, ez? Makina hau Atlas da, Euskal Herriko ordenagailurik potenteena. Eta pertsona hau, Aran García Lekue punta-puntako ikerketa egiten duen zientzialaria. Liverpooleko eta Berkeleyko unibertsitateetan lanean aritu ondoren, Iker Baskek fitxatu du Donostia International Physics Centerera etortzeko. Txikienarekin txundituta dagoela dio, eta ordenagailu erraldoi hau nanoeskalako simulazioak egiteko erabiltzen du. Izan ere Aranek atomoak banan-banan manipulatzen ditu, Lego piezen modura molekula eta material berriak sortzeko. Erronkak maite ditu eta lanean ez dagoenean surfean aurkituko dugu fisikaren legei aurre egiten. Atariko proban ere zutik mantentzea lortuko aldu. Atomoekin jolasten duzu molekula berriak sortzeko. Zenbat pieza ditu zure puzleak? Izan ditzake 100 eta 1000 pieza, 1000 atomo. Grafeno nanoporotxu delako molekula berri bat sortu duzu horrela. Zertan hobetzen du jatorrizko materiala? Posiblea da material honekin, adibidez, silizioarekin egiten diran gailu elektroniko asko egin alizatea, adibidez, interruptore bat bezala erabil dezakezulako. 2018 urteko molekula izendatu zuten. Molekulak ere Miss eta Mister lehiaketetara aurkezten dira? Molekulek ez daukate generoa, zorionez. Beraz, baina hori pizkat izan zen jolasa bezala, ez? Divertigarria izan zen, lagunek bozkatu zezaketelako, eta baina egia da, benetan oso garrantzitsua dela guretzako, adreilu onak izatea, etxe ona eraikitzeko, ez? Eta honek zergatik irabazi zuen? Guapoa zelako ala simpatikoa? Pizka bat gauza biak, ez? Guapoa da guk egin dugulako nahi izan dugun bezala, atomo kontrolatu izan dugulako molekula hori, izan delako guk nahi dugun bezalakoa. Eta oso simpatikoa da, hori, material bat sortu izan dugu molekula honekin, eta material horrek dauka kriston potentziala, ez? Orduan, gauza biak. Euskal Herriko ordenagailurik potenteenarekin egiten duzu lan. Blokeatzen denean itzaldu eta piztu egin behar da hori ere? Batzutan bai. Surfean bezala, zientzian ere olatu onak harrapatzea garrantzitsua da? Bai, noski. Denean bezala jakin behar da ikusten noiz datorren olatu ona, eta datorrenean ondo aprobetxatu behar da, ez? Eta ez dauzunean harrapatzen ere pazientzia izan behar da, ze etorriko da gero beste olatu hon bat ere. Eta zer garrantzi dauka serendipiak, alegia txiripak? Txiripa garrantzitsua da bai surfean eta baita zientzian ere. Naiz eta surfeatzen jakin, batzutan olatu bat oso ondo hartzen duzu, eta gero hurrengoa kriston gaietea jaltezu, ez? Eta ez dakizu zergaitik gertatu den, eta horrela da. Eta zientzian ere batzutan gaude lan batean buru belarri, eta espero ez dugun nunbaiten aurkitzen dugu zerbait oso interesgarria, eta hori bukatzen da izaten gure ikerketaren gauzarik politena, ez? Edo gauzarik interesgarriena. Orduan, nik uste dut txiripa ere efektu hori bai surfean eta bai zientzian. Egia ala gezurra, atomo bat sagar baten ondoan jartzea, sagar hori Marteren ondoan jartzea bezala da. Hala da. Azazkalak segundoko nanometro bat hazten dira.
Bai, orain bertan, 10 nanometro hasi dira niretzat gara bai. Urrengo iraultza teknologia kuantikoaren bidetik etorriko da. Ziurrenik baietz, edo behintzat bada orain bero-bero dagoen eremua, eta ni horretan pixkat sartzen ari naiz, ikaragarri polita da, eta uste dut hortik urrengo urteetan zientzia oso polita aterako da, eta ziurrenik aplikazio interesgarri asko ere bai. Eta amaitzeko nola esaten da tungsteno ala wolfram? Wolfram. Zorionak atariko proba gainditu duzu. Eskerrik asko. Nola ikusten gaituzte kanpoan? Zein da gure ospea, kanpoko zientzia komunitatean, nazioarteko zientzia komunitate horretan? Nire ustez, momentu honetan daukagon prestigioa nolabait esateko altua da. Izan ere, nazioarteko deialdietan beka eta proiektuak lortzeko hori oso zaila da. Ezinbestekoa da maila handiko proposamenak egitea, eta zentzu horretan ERC proiektuetan, Horizon Europe deialdietan eta lortzen ari garen emaitzak oso onak dira. Horrek esan nahi du daukagun maila eta prestigioa altua dela. Horrek lagunduko du fitxaketak egiterako garaian, ez da? Noski, esate baterako azpiegitura hauekin, zentru hauekin eta pertsonak, komunitate zientifiko honekin, jendea erakartzea errazagoa da, noski. Ia, bukatzeko azken galdera, olentzero hori gutuna idazteko, berandu xamar gabiltza, baina datorren urteko gutuna idazten hasiko gara. Zer eskatuko zenioke? Alegia, makinak edo gailu gehiago, pertsonak gehiago? Bai, zer baino, txintxuak izan gara, eta orduan ziurazki merezi dugu zerbait lortzea ez, eta bai, pertsonak dira garrantzitsuenak, arlo espezifiko batzuetan, eta emakumezko ikerlariak hori baita ere ezinbestekoak izango dira azken urteotan. Txintxoak izan bazarete, portatuko da olentzero. Espero ezagun. Eskerrik asko. Zuei, ni esker.